Txorienetarrok, Iturrieta jauna, Biteli andereñoa. Biteli andereñoa. Kaixo da, nahi? Gaur betiko errezetak, asteazkenetan errakuperatzea ditugu, orako aintzineko liburutatik ekarritxako plater tipikoak. Eta gaurkoan esango zue, baina zean, oiaskoa kurrierara, hori oso modernoa da. Mila beratzireun da, 33ko liburu baten agertzen dana. Hau, Markesa de Paraberen liburuan. Beraz, modernoa, ez da. Ez dakit aintzina zeran aurkitzuko zabien kurri hautza, edo eskuragarri egongo zan, edo igual denda espezializatutan, baina bai, oiaskoa kurrierara ez da hain modernoa, baizik eta garai baten, iken zan. Hori bai, apurtxo bat desberdin, gaur egun itxendan modura alderatuta. Baina, erakutziko zuen desberdintasunak. Zigor, zu nundi joango zara gaur? Bani Elgoibarrera joango naz, eta bertan Josefa Azpiazun errezeta bat ekarriko dut, makaiaua saltza berdian, eta hau da, hemen, Jose Castillok idatzi zuen Euskal Amonen errezetak, eta hortik ataratakoa, liburu hau 81ean idatzi zen, orduan Josefa Azpiazu 88 urte zeuzkan, familikoak hor bestaldean baldin badaude, musu bat, eta egia da, benetan ezberdin batean ingo dugula, esnea tartean jarriko dugula, perrexila bai, baina beste guztia ezberdina. Orduan, gurekin, Josefaren errezeta ezagutu behar duzu. Oso ondo, eta Markesanera ere bai, beraz, ordoia. Tipula eta sagarra zuritxuko ditugu eta Juliana edan zatitxu. Kasola baten gurinakin eta oliba olixoakin erregoziko dugu eta bitartean urdaiazpikua eta oiaskoa zatitxuko. Tipula erregozitza dauenean aragisa barrura kosinatzeko. Tomatia eta salda kasolara bota, irekin aldi bat eman eta 10 minutuz kosinauko. Eta azkenik kurria eta irina saldapur batekin nahasi eta kasolara botako. Gixatu bukatzean esne gaina gehitxu eta arrozakin batera zerbitzatu. Berez, desberdintasunak badauz, ia topatzen duzun, hori postriena da, Ez postrena da, ez, nauen behiratzen, berataz ez dagoela jartzen, ezer. Ez da, gaur egun liburu bat hartzen erosten duzunean, idazleari buruz zerbait jartzen du, lagurpen txikiba berari buruz, ero. Bertan ez? Lehen, ez da, emakume bat, garai hartan, 55ean nabidatzi zanean, ikusita nor zegoen hor, eta emakume bat holan liburuak idazten zer zan hori, mesedez. Errezeta, zelan? Errezeta lehenengo ingo eta arroza, olako arroz luze bat, jarrikot lagungarri gisa, berez, olixua, apurtxo bat, berotuta dauenean, hau txigortu da, urakin arroz, egosixa, normal. Eta gero ingo kurria. Kurria, nik normalean ingo nahuena izango zan, jengibre eta tipula erregozi, horraino ondo gauz, berak sagarrakin eitzen dau, igual ikutu holan dultze bat emateko, eta gero holan bitxia dana, kurria bukaera botatzen dutzala irinakin batera saltza loditzeko. Eta guk jarriko gauen kurria kasuanetan, hasieran, tipulakin da tomatiakin batera. Berez, badauz desberdin jasun pare bat, urdaiazpikoa be, botatzen dutzala. Ni horre garritzen nagoena gehiago, kurrierara, ez dakit, inglesak ekarri zuten kurria, eta nik uste hau idatzi zaneako pixkanak Europatik irikaitzen jungo zala. Eta oiaskoak kurrierara gaina bada erzeta tipiko bat. Baina urdaiazpikoa, horre bai esaten zuen, ostra, urdaiazpikoa nun sartzen dio. Markesan igual asmakuntza izango zan. Bai. Eta gaur, bere errezeta igarri dugu, beraz, ia zelan geratzen da, igual gure errezeta tipikoa kurrian aitzen duguna? Aldatzen doia. Bai. Markesa eta askotan itzein du Txorienen, bakizu, Markesa ezela, hori da bere titulu eman zana, berez Maria Mestayer de Txaue esald, eta, 1877 urtean jaio zan, 1901 urtean erustot eskondu zala, 8 seme alaben ama izan zan. Da denbora aukizauen, alatabe, kosinatzeko, errezeta liburuak atarateko, jatetxe bat aukitzeko, 8 umekin? Hau zan, bere bizitza landa, nik ez da, egon ziren pelikula atara zuten. Oinara gutxin liburu bat atara dagoen. Liburua eta ni pelikula bat atara beharko nuke. Diplomatiko frantziar batzuen alaba. Aita, diplomatikoa ama olako bankero baten familikoa, diru etxe honekoa. Ja txikitan, Sevillara junzan, aita aldatu izuten, Sevillara eraman zuten hango konsuladora, eta han aukera izan zuen, garaiko hango jatetxe honenetan jateko. Gero etorri zan ona.
Bilboko, olako, bueno, hemen euskal bankero bat azero eskondu zan, 8 seme alaba izan zituen, sukaldea eta hori bai gustatzen ziren ondo jatea batez ere, baina, karo, beti txikitanik sukaldean sartzeko beharrik ez zuen izan, ze bere familian ezagutu zuen, eta senarraekin da hori, bai, zerbitzua zeukan. Baina gero antza, senarra joeten zala, Sociedad Bilbainara egunero jatera, da berak esan zauen aizu, etxian ze, eta orduan, beraz izan, hor gutxinaka ikesten, senarra etxian aukitzeko. Bai, bera kozina, eta claro, beti kanpuan, farandulan ibiltzen zen gizona, eta berak ikasi zuen, pixkat, erakartzeko etxe, eta ez zula kanpora jun behar jaten, gure etxean oso ondo jaten dela, eta nik prestatuko dizut, ez? Eta bera, horre olako saltzetan da zizan, gero ikastaroak eman zituen, liburuak idatzi zuen, jatetxe bat montatu nahi izan zuen hemen, baina senarrak ezion itxi, ze garai hortan baimena ero behar izaten zen, senarraena, hartu Madrilera juntzan bere 3 seme alabekin, jatetxea montatu zuenan, hartu senarra izatzen agor, da Madrilera juntzan, gero, gerra zibila zizan, CNT-ekoak jatetxea konfiskatu izioten, baina hala ere jarraitu izuen lanean, eta gero beste bat ireki zuen, baina Franco garea esanez, ez zegoen emakume batek ezin zuen jatetxea bere izenean izan, eta semearen izenean jarri zuen, eta beste 3 urte iraun zituen jatetxeak, eta kontua da hori, 1999 urtean hiltzela, baina, referente bat izan da gastronomikoki, bai Euskal Herrian, Espainia mailan eta Europa mailan, ze nik da, garai horietako lehenengo liburua eta bakarra daukadana, non kantidadiak dira zehatzak gaur egun dauden moduan. Ez dakit zenba gramo, esan lehenko moduan eskukada bat, bikoiara kala. Eskatzen dizuna. Denak lehen olakoa ziren, hartze dituzu lehenko errezeta liburuak, hemendik hasita, hemengoa dana dira azkenean, hau bakizue, juntzan Jose Castillo, baserri eta etxez etxe, eta errezetak eskatzen, eta etxeko gaina, emakumeak ziren danak, Holanda, bertako amonen errezetak. Eta 3 koiarakala irin gehitze dizkiot. Gero hartu, eta eskukada bat txitxirio. Honi, 3 laurden ez dakit zer. Eta zenba denbora, eskatzen dotzuna, ez? Azkenean, zenba denbora gixatuko zu oi asko bat, pila. Lehengo handrak etzabin, ez daten, 55, ez? Eskatzen dotzuna, ikusten eta temperaturak berdina. Egia da, izatezan, zu motelean, labe motelean, ertainean, ero labe fuertean. 3 puntu zauden, ez zauden gehiago. Zedon gaur bezala, ero 120 gradutan jarriko dut, 180, ero 220. Ez. Jartzen zen, gaur egun txokoetan daukagun moduan, termostatua. Orduan zen, minimo, tope, gehiago ez dago. Gero hortartean pulsuak inibiltzen bazinen, aukera izatetzen duen, temperaturakin jolasteko, baina bestela, gero noizean behin, labia irekitzea. Ez da gaur egun bezala automatiko jarri, 160 gradutara, 45 minutu. Ez duzu ireki behar labea ere. Hartu, 45 minutu eta gero, irekitzen duzu, egin da dago. Balen tokatzen zen, noizean behin irekitzea, jute ikusten nola dagoen, eta, biztak, begiak, jakiteak behin baino gehiotan, hori ikasten da begi hartzen da, 2 aldiz gordinik ataratzen duzunean, beste 3 erretzen zaizunean, lasai. 5garrenean o 6garrenean, puntu hartuko diozue. Esperientziatik pasatzen. Nahi eta nahi ez. Atzo, iten gauen berba, aragisak eta fruta kombinatziakin, ez? Gaur, sagarra eta oi askoa kombinatuko ditugu. Txorienen hemen, eingauen nahieran ziur eskuragarria daukatzuela, eingauen kurri bat indio jarrakin eta mangoarekin. Baina mangoa gehizten gauen, azkenengo momentuan, satia undixetan, eta holan zan, aragia eta mangoa aldi berdian itzen zinuen. Hemen sagarrakin ez dugu hori bilatzen. Hemen sagarrakin bilatzen duguna da, oinarri bat itxia, eta tipuladan bezala, oinarritzat, eta gero desegin egingo da. Azkenean, tipulak eta sagarrak emate dutzi ikutu dultze hori, kurriekin oso ondo joango dana. Beraz, hori, julianan edo olako lauki txikitxotan, barrura. Oso ondo. Hemen, Markesa parabela eta goitizena eta zitzen du, eta egia da, hori goitizenan kontuak galtzen ari dan zerbait badala, ez? Nigo garatzen naiz, txikitan ikastolan, edo nire inguruan eta gehiago izan da ez da, baserri inguruarekin ero zekusi dauka, baina gure inguruan dana zaukaten goitizen bat. Nire gelan gainean nahi eta nahi ez. Ikastolan egon ginen 8. mailan 3 zigor eta 3 gela berdina.
Orduan. Abizenagatik asko, ez? Iturrieta, o txikitin, ez da izatik. Txikerra, bai, asko, txikerra. Hori da ez dudan ulertu zaik. Gainera, zentzua izaten dute. Goitizena normalean, norbaitekin, ez, goitizena deitu aziate, guapo, jatorra, ez, txikerra. Bueno, txikerra, zingotzeu. Ez, ni itu, gero zegoen, gartzea, ero zigor, bera badazan zigor, eta ero zegoen txitsi, nire kuadriako dela, eta inork ez dakila, nundik atera zen txitxina. Hasi ginen ez dakit zegati txitsi deitzen, eta jende pilo batek ez dakit bere izena, zigor dela. Askotan, basilatzen da holan geratzen die batzutan izenak. Eta olakoak izenak, gure inguruan asko dira, baserriaren izena, ez? Kitene, matxorri, eta bertako semiei ero izena gaitik deitzen jakien. Ez, hori, erentzia bada. Osa, familia berdineko izena zara, nire ama matere ziren txantxoteak. Eta txantxoteak geratu zara, tere txantxote. Eta ez da, ez abizena da, bera itxai holan deitzen lotzerako, eta holan geratzen dago. Hor, guri turbinakoak, gu iturrietatarra gara turbinakoak, daude, bernan beba daude iturrietatar batzuk, baina turbinakoa di, bako, gu ginen turbinie elektrizidadiena egiten zana, guan bizi ginen aurreko etxian, eta gu beti izin gara turbinakoak. Holan, eta ero, asko, fisikoagatik, noski. Lagun badaukagu Burundi deitzen diula. Burundi, ero Bujumbura. Lehen Bujumbura ditzen genion, ikasi genuenean, ikastolan Burundiko hiriburua zan Bujumbura. Orduan gu berai Bujumbura ditzen genion. Eta, maitasun handiarekin, da egia da, bera da lehena, onartzen duena, berentzako txapel bereziak erosi behar dituela. Buruagatik. Kriston buru zarra, deko gaztai bat, gaztai esatia, eta holan, hemen badoz batzuk oso tipiko, adienak sautzen dituzun. Nik Orioko bardoa aipatzen badut, zein da Orioko bardoa? Ez dakit. Abeslaria. Bizarrake. Ez du abesten ja. Benito? Benito. Lertxondi. Kau, la leche. Orioko bardoa. Enagizen hori xokua esanik. Altzoko handia. Bai, ez? Josigon, ezkeni hortan oso zerranaz, Bai. Ez to papi asmatuko. Miguel Joaquin Elizegi, pelikula inzala berataz, 240 ustot iritsi zala neurtzera, dauzegi bat, pelota munduan Atano hirugarrena, popan erregina. Madonna. Osondo, Amar Bustarri, Soularen errege, hau zarragoa geratzen, Soularena, Aretha Franklin, The Boss, Bruce Springsteen. Bruce Springsteen, oso ondo, pagoaz, Evita. Peron. Oso ondo, Horietan bere izena edo? Zizena. No? Evita ditzen zen. Eta burdinezko emakumea? Edo dama? Margaret Thatcher, esan minauen Merkel baina. Bai, abalio du, Ondo ematen da, bai. Errezeta nola da? Bai, errezeta ipatuko. Hementxe, erregosten dauden bitartean zagarra, hor urdai espikua gehitxu dugu, 50 gramo, erdixa, beste erdixa utziko gure lantaldean dako ogitarteko baterako, eta hementxe, nabil, oiasko, honek die, oiasko izterrak asalbarik, eta esurbarik. Orduan, honek, pusketatan nolan mosten, gatza eta piperbeltza, eta honek joango di barrura. Gero. Eta gero dana batera erregoziko da, ez? Eta saltzan, kurriak gero azkenean... Kurriak gero bukaeran. Eta pirrindu eroin behar dugu, gero... Uzakit, eskatzen duzkuna. Bale. Artuko lehen berez errezetan ez dau jartzen pirrintzen danik, Bagarriko lan. Oiaskua, pusketatan, barrura, buelta batzuk eman, ondo kosinatu. Hori, adibidez, gaurko kurri errezetetan, edo nik behintzat eitxe dutena da, oiaskua lehen hau txigortu apurtxo bat, eta hor kasuelan bertan gero, ez? Barrutik ezein, gero, gorde, olixo hortan bertan, erregozi barazkidanak, eta gero ja bukaeran, oiaskua gehitxu, eta bai gixatzeko. Bestela gisa da, egozitxa joango dela, ez dara joango hain kurruskari. Baina, goxo, hori bet. Osondo. Beraz, hementxe jarraitzen dugu gure oiaskuakin. Eta egin dagoenean, tomatea eta kurria. Osondo. Goitizelakin jarraituz, hor badakizu batzu dela, eta normalean zure lagun estiena jarrita, amala letxe esaten dienak. Bai. Ze badaude batzuk,
bueno, jartzen dira, bueno, miniteko, ero sirikatzeko, ez? Zenba daude olako goitizen, jarri izan direnak sirikatzeko, baina normalean norbait zure laguna ez dana, baina zubitze egiteko. Bueno, batez ere, hori, ez dakit, txikia da norbait guztiz kontrako esatia, tatxenko deitzia, eta olakoak, gaina badaude hitz batzuk, ez dakit, lotzen dituzula, horrekin, ez? Ero norbait danean zua eta abilorando dinamita. Dinamita, zeratik ez duzu, norbait dana saltatzen duena, ero metxamotza eta olakoak pila badaude, eta, bueno, normal, lagun artean da direnak, bai daukate bere sirikatzeko puntu hori. Baina batzuk bai bikotian da zauzela, ez? Bueno, potola edo, bueno, satar edo... Baina horrek die... Esaten die, baina, eta ez da, igual argal zauz, eta guapa edo igual zauz, horren da, esatetzu justo kontrako, baina da, baina horrek, baina goitizen moduan geratzen diena ja edia izaten die hori. Asko, maitekiro injakoak eta ez datzuk, sirikatzen. Sirikatzen hasten dina, baina gero geratu iten dina betiko. Ni alata beholan, norbait ikustetenean holan bikote bat abestei. Fea, niri bafeska gustatzen. Ja, eta baina no ditzen di holan besteari. Pia, jendek. Bai. Baina holan, modu kariñoso baten, Bai. Bai, holan, modu maitagarria. Hori ez gustatzen, eta ez gustatzen, legunen bi gainez da inoekin itzeiten hemen lantaldean baita, seme alabek gurasoei ditzen dioten izena bat. Ja. Hori gara arraro haitzen, ez da? Iñaki, zemos, ero, ingo da. Iñaki, ez. Aita, ero nahi dozuna, baina niri hori Iñaki, ero, leire, jungo, gero, erosiko estazu. Takit, semiako lan izen, eta batzuk, eta gustatzen zaie, nik laguna euskadana, batzuk, Iñaki, justo Iñaki da, zagana, hauei gustatu itxe zaie, eta txikitatik, bai, beti hola ditu izan dit, Nere lagun sarak amai loli ditzotza, bueno, ditzotzan, lehen. Txikitatik nerabiak ginen arte, eta behin klaseko batek esan zotzan. Esara konturatzen zuk loli, edo zeinei aldotzazula deitu, loli deitzen badabe, baina ama bakarrik pertsona batei munduan aldotzazu deitu. Bakarra. Berez? Bakarra. Eta itzaki horrekin da, horrezkero hasi nintzen ama deitzen anik. Amako itxaua bizitza darian, ez deitxu loli, deitxu ama. Azkenean, klaseko lagun batek esan da? Eta ero nik, ni beti zina zigortxu, dana da zigortxu. Eta ni hori gustatzen, diminitu bioa, nik, nire bikoteak ez dituzten, gure etxien, beti zina lurtxo izin da, txikizia lurtxo. Ez lur deitu biako latan. Zaitik, lurtxo zintzatzen deitu, nietzago da lurtxo. Eta lurtxo deitu gotza beti, baina horrek kendu inbardit, lur da, oso ondo. Baina, horrek gauzok... Nik nire amai esaten batzat, Jonekin egon nintzen, zan Jon. Jontxukin egon bat nintzen, Jontxu nire lengozua. Eta euska 40 urte, baina Jontxu izango da, Jontxu betirako. Betirako, bai. Jon txikitsua. Bai, hola xe. Hor, nik, ez da kontateo, baina bi lagun euskan, bati poto ditzatzen, imaginatu zaik izan poto. Zeba? Poto zegoen poto. Bale. Eta bera beti biltzen zan handi. Eta handi zan, balaro eta mazazpi, neurtzen zan. Eta honen programa berdina zen. Handixa zan. Bai, zan poto eta bestia. Eta jute zien programa beti berdina zeukade. Jute zien, poto eta handi gara. Bueno. Eta, hola jute zien da. Eta, eta, batzuk arrapatzen zioten eta batzuk. Bale, kaixo. Poto egia da. Eta handi. Bueno. Hor utziko dugu. Poto eta handi. Ebentxe, errezetiai. Tomatia. Eta, ontsi jarrikotzau, salda. Honek bide dau. 10 minutu edo. Vale. Egostia. Beraz, honek utzikotzau. Eta, bueltan etorriko gara. Bueltan, ze nahi dugun? Salda apurtxoa gehiago botakotza. Bueno, ez da liolan pixat, bai, ez? Eta? Hori da. Bueltan etorriko gara, hementxe, geratu dan salda holan txikionekin, irinakin, holan saltza bat itxen, eta kurriarekin, gehitxuko. Gorputza emateko, eta gero esne gaina, eta limoi apurtxo bat holan. Suko apurtxo bat, arroza. Tope markesa. Bai. Honek plo-plo, esaten dau. Bai. Eta bentsi goiaz, aragisa ataraten, eta saltzan ikustot birrindu ingotela, fina aukeratzeko. Vale. Apurtxo bat. Oso ondo. Berez. Bueno, idazle emakume eta zitzeiten gaudela, Mary Shelley aipatzen badizut, zer etortzen zaizu gora? Mary? Shelley. Ba, ez ebez.
Sentitzen dut. Ah, Frankenstein. Oso ondo. Nor zan Frankenstein? Pertsonaia, liburu hortakoa. Ez, medikua zan. Ah, Sortu zuena pertsonaia, beste deitzen zion, monstrua deitzen zioten, gizakia, baina, bueno, hau, bakizu Merizelek lehenengo aldiz atara zuenean obra hau, bere izena ez zuen jarri, ze garai hartan, bueno, Inglaterran gaude, eta emakumeen izen, uste zuten, jarri balukete emakume batek idatzi zuela, ez zela salduko, inok ez zuela erosiko. Orduan, bueno, beste zizen batekin jarri zen, eta arrakasta izan zuen. Zenbat geratu dien holan historian zier, da batzuk senarran izenakin, da holako pila bat. Bueno, hau izan zen, hau 1816 urtean, jarri zaitez, gura aldi txarra itezuena, lagun batzu bat ezuzien etxea batean, da idatzi behar dugu, liburu bat bakoitzak historia bat kontatu behar dugu, beldurgarria izan da dinez. Eta berak, bueno, hor atara zuen lehen borradorea esan egun, gero Frankenstein novela izango zena, ez? 2 urte beranduagoa, 1818 urtean argitaratu zuen, eta, bueno, arrakasta izugarri izan zuen. Hala ere, emakume honena gauzak niko tetrikoa dira. Lauda, dauzka gauza batzuk, bueno, pentsa, eskondu, gero Italiara juntzan bizitzen, 3 seme alaba izan zituen, baina 3. bakarrik bizi iraun zuen. Hor, 1822 urtean bere senarra belaontzi baten doala ito egin zen. Suerte txarra zaukan, Orduan Inglaterrara bueltatu zen, da bere egin beharra izan zen bakarra izan zen. Idaztea, idaztea eta bere seme bakarra astea izan zen. Bitxikeri moduan, Mary Shelley, Frankenstein, hor da Frankenstein doktorea, nola egiten duen, gorpuzkin ezberdinak hartuz, gizaki bat sortzen du, bizi ematen diona, gero, bueno, ikusten du zer egin duen, eta medikuak bera inazka ematen dio, abandonatu egiten dute, eta, bueno, pixkat, histori guzti hori kontatzen du. Gero, bere zenarra izan da hori, bere hiltzanean, 57 urtekin ero, bere gauzen artean, bere objektuen artean, bakuza aurkitu zuten? Zer? Bere zenarraren bihotza. Benetan? Kloroformoan eragorteko zen, da, bueno, esan zuen, bueno, zuri ezaitute izango, baina zure bihotza, Apurtxo tetrikoa bada, hombre, behira ze liburu idatzi zuen. Ja. Hala ere, liburu hori atzetik irakurri behar da zer esaten zen, ez? Garai hartan, etika eta morala, medikuntzan gauza asko aurreratzen egizien, eta hor zeuden, debate batzuk zer inalzan, zer ez? Gaur egun, adimen artifizialekin daola moduan, esaten dutena, ez? Kartara izan alko ditu hemendik urte batzu barru, seme alabak, ez? Izango ditugu, nahi dut, horre bialduko ditut olako kuadernatxo bat, katalogo bat, eta han jarriko, begiak zelan, ze begi jarriko izkigu lastana? Urdina jarriko dio. Ilea ze kolorekoa. Hori itera gizaki iritsi aldela, hori, ez dakit, morala eronpada, ez dakit. Eta bertan, liburu horretan, pixkat horti dijoa bera, ez? Zientzia ze aurreratu dagoen eta zer egiteko gai izango ginen, baina gero horren ondorioa pixkat, ez? Eta, bueno, gero, nituen harritu da, irakurri nuenean, bere gauzen artean aurkitu zuten bere zenarraren bihotza. Mendetan eskatzula harritxu? Ez, ikusita berea ez datozu, Meri olakoa, za? Gure Meri, bere gauza. Gure Meri. Hemen txesalda apurtxo bat errekuperatu dut oia eskuan, hemen oia eskuea bere saltza finakin, eta kurria. Ze kurria hartu du? Hau ez da atzokoa modukoa, biteli edo? Ez, hau hautxean da. Vale. Listo. Eta zaporea izango du, baina ez du, nola ditu zen atzo? Nortasuna. Atzoko nortasunik ez du izango, ez? Ez, atzokoak zaukan, nortasun potentea, eta honek haukiko da nortasuna eksotikoa, baina finagoa. Ez hau barrura, honek irina daukala. Eta daukala, emongotza, bere gorputza. Eta bestela, hartu almidoiarekin, nahi izan ezkero, hartu berdin luditu alduzue, irina bebai, barazkiak erdi erregozita daudenean, da saldarekin busti baino lehen, hor botaldozueko iarakada batero baita iri, eta hor aukera ezberdinak, astu zaizuela irina botatzea hasieran, gero botalda, bebai, uretan diluituta. Eta, ontxe botako dugu,
zera, esne gaina. Hementxe kurrieten eta izaten dagoikoa koko esnea botatzea, esne gaina, jogurta bebai, esnia, edolako esneki bat, eta berak bebai botatzen dago bukaeran. Normalian guk kurriei segitxuan botatzen dago, ez, tomatiakin batera, eta hor joaten da kosinatzen. Hone bakarrik, azkenengo ikutua, da azkenengo minutuan botatzea, oza. Pero es bueno, probauko. Eta limoi zukua, nola botatzen dio, gero limoia? Gero limoia zati baten, nolan lagungarri moduan jartzen du. Bai, platerian. Orduan, hori. Ez da hit. Nik limoiakin egisa da, ez da dela sekula probau. Ez da gizu, ze usai. Iritsiko da, iritsiko dira telebistak zeintzuk usaia zuen, egon gelara iritsiko den. Hainbeste hasiko da teknologia. Nik uste du baietz. A ber, hori zinematan da gaur egun aukera hori bada, ez? Holan hartu eta nahi izan ezkero usaiak eta jartzen dituzte belar zearen usaia, segun nundi zabit, eta holako izango du telebistak, ez dakit, lurrun gailu bat, zeinek momentu batean, lurrun, usai horren lurruna botako duen. Nik ez dakit ezagutuko duan, nik hori asmatzen danean telebistaren alde hontan egotea espero dut, ni horako zuzenean usaitzeko hau eta aldala dastatzeko baita. Bai, hori bada, edo basauen lehen behintzat denda bat, Bilbo aldian behintzat basauen, gofreak saltzen zitxula. Eta gero atean jartzen zabela olako, ez dakit, usai bat edo lurrin bat, vainillakin, txokolatiakin, ez dakit, esan ikusgarrisa, eta usaintzen zinuen 200 metrotara. Da orduan, urbiltzen zinen eragoia, zaukatzuk gofre gogua. Bai. Eta esaten zabien, lehen, ez dakite gisa izango den edo, erabiltzen zabiela horrek artifizialak, usai artifizialak. Etzalak gofriana bera, baizik eta botatzen zabelako spray bat. Ez dakit telebizakin horraino helduko garen. Baina hori aspaldi asmatu den zerbait da, eta erabiltzen dana, naita, holako gozotegietan, ero jatetxetan da, ero holako atea irekita, ero, sukaldeko atea irekita utzi, usaia kanporatara egin, da ja jendeak kanpotik usaitu eta handi pasatzen, dara mazkizu 2 minutu hori usaintzen da, ero, zerretera, eta ostra, hemen, saltxipapa, ze ona, etorrena saltxitxan usaiak usaitzen, handi gane, olio errearen eta, tak, eskatzen duzu? Txorien egin genuen, pentsa, inditu errezeta klasikoak eta saltxipapa ere egin genuen behin. Hori, famatuen errezetan, Letizia Sabaterrena. Desastre. Eta oraindik hemen garraitzen dugu, Hau da, hori inda gero. Hementxe jarri dugu arroza alde batera, arroz luzea, eta hementxe gure, oi asko, txitsura, txitsura goxua. Hemen, Alexek ez digu girik ekarri. Arroza daukau. Bai. Olako kurriak eta beti arrozakin eta zelan, kuskus bat nahi baduzu, zerbait azkarro egitera, Eta garai baten, markesak aurkituko zaren kurria, baina pentsau jatena bebai, desberdintxasun modura ez dagoena jarten, da martorria. Gaur egun bai, perreixia edo martorria holan apaintzeko beti jartzen da, ez? Garai bateko holan espezia zan, limoia. Ale! Nik hemen... Zuk eskatu da. Nik nahi dut kakao eta ur krema. Imaginatzen oso botatzen da biela. Txokolatezko palmera. Niri ez da zabalixo horrek. Ez dakizu. Gero erakutzi trukoa. Kontoko zut. Gero ingotzu bizu, ales? Honekola funtzionatzen. Hemen... Diru kontuak, beti. Hementxe, gure oiaskoak kurri erara, markesaren estilora. Itali, hartu. Hemen, sarrezka hemen. Hori. Ana, behar dozuna. Ego hemen ogixak daukat. A ber, goiz guztia jaten da, no? Osa, ogi pusketa honegatik, gaina atzokoa, la ostra, ales, gaurko erosi altzen duen. Gutxienez. Lehengo arroza. Nana. Saltzakin. Saltza goxua, Berua. Oiasko berua dau. Urdai azpiko ez diotartzen, edile. Nik uste dut gazi puntuan daukala urdai azpikoa geixau. Gero birrintzen dugunean bauka sagarran gozoa eta bere gazixa, baina testuran eta ez da egertzen. Oso ona. Bueno, laguno, nik orain erronka badaukat.
Bakaia saltza berdian, baina inoiz prestatu ez dudan modu batean ingo dugu. Emaitza zein izango da? Bate daki. Zuek segi gurekin, hemen. Makaiagoa saltza berdian. Eta horrela entzun da, zue burura etorriko zaizue baratxuria, piper berdea, olako ez dakit, oliba olioa, kipula, baratxuririk ez dago, esnea, Esnea bitxia, irina, ere ezberdin batean, egingo dugu, eta hortara etortzen dugu baita txorienera, gauzako lan frogatzera, eta errezeta hau, benetan, horrela joango da. Oliba olio desente lapiko batean jarri eta bertan kipula txikituta erregosten ipiniko dugu. Makaia irinetik pasa eta beste sartagin batean frijitu. Kipula erdi erregozita duenean makaiagoa bertan sartu eta 10 minutuz mugitzen egongo gara. Esnea gehitzen joango gara ia estali arte. Perresil xeatua gehitu, beste 20 minutuz egiten utzi, perresil gehiago gainetik bota eta zerbitzatu. Orduan, Patri, irakurria zor pixat, zer zaten du, hasieran kipula ero zein mardua? Hemen jarden dau, kasola bat olixotan jarri. Bai? Olio askorekin. Baina edozein olio ez du esango. Oliba olio, honen erabilikago. Urzanteren oliba olio extra virginia. Bertako olioa 0 kilometroa, naparra, bertako olibekin indakoa, kupax zoragarria daukana, hau da, nasketa ezin hobea, oliba olio ezberdinak naziz, eta hori hemen daukago etxetik gertu, eta balio digu edo zertarako. Entsalada bat ontzeko, peilpileko, ero saltza berdeko makaia bat itxeko, eta honekin ez dugu bakarrik gure sukaldaritza, ero gure platerrak ontzen. Lagundu iten digu bertako nekazariai, eta emaitza hau da. Kozinatzeko, mediterranear sukaldaritza honena dala, ero osasuntxuena. Horri, zerekin laguntzen digu? Urzanteren oliba olio extra virginarekin. Eta hau erabiliko du, berak esaten duen moden, desente botako diogu. Eskusa bat. Beldur gabe, eta hemen kipula erregoste jarriko dugu. Orduan, kipula erdi txikituta dugu, bakizu zer ditxeko, ia emozionatu inaiz, eta nahi nuen, kipula, ez, mosteko orduan. Gure gurasuek deitze zuten monduen. Txas, kras. Da eskuakin. Enaz gai. Ja, niri horrego beldurra emate ozta. Ez bada beldurra, baina ni naiz orduan, guztan ez da txiki egitea, eta ez da izan, ez da, saiatuko nahi oso, baina... Ez nire mama Juaniko lan itxen dauta, nik ikustaten bagoitzean? Baina, nik ero dauka sentsazioa erdia, eta zuek horren gozate behiratzen, da zaure, pakete, ze ostra, da txiki hori. Baina, nire biresmen guztia, horrela mozten duzuen entzako kipula asko zaudetela, Eta nik hemen ibilina ez gure superkutxilloarekin guai, holan dauka meritua egitea. Hori da, eta holan ziur ingozabela Josefa Azpiazuk. Hemen agertzen da lehen zigorrek erakutzi dagoen Jose Castillo liburuko errezeta bada, eta Josefa Azpiazuna da. 1920 Elgoibarren jaioa, eta gero Debara joan zen. Liburu hau argitaratu zanean, 98 urte zitxun, 98an. Beraz, pasadi urte batzuk. Eta Josefak bere salsa berde tipikoa, eitzen zauen. Hor, bere lehenengo errezeta moduen uste dagoela olio asak. Olio asa zen, asa egozi, eta ero olio erre bat baratxuriakin gainetik botaten zitzaion, gure txien jaten da moduan. Eta egia da, hainbat eta hainbat errezeta liburu honetakoak errepikatuta daude, baina ez da bat ere modu berdina. Danak etxe bakoitzen ezberdin egiten du, eta hori bada polita. Eta hor dau magia, eta hor dau memorixan bebai magia, zezuk galdetzen dozu, Joseine kozinatzen dau kroketarik onenak. Eta ziur, jende askok esango zu da, nere amamak, edo nere amak. Ze memorixak, paper oso garrantzitsua jolasten da gure memorian eta gure ahosapaietan eta azkenean hori daukau hori hiltzatuta, zaporiak, horrek usainak eta bebairi gainera familixan eta pasatzen dugun momentu onak. Sare sozialetan
beti aipatzen danean familixakin nolan zer ikusisa daukan errezeta bat, 180, baino geixau, beti izaten dira aipamen onak. Eta memorixan zaporia esaten dela, gainera, dela 6. zaporia. Hau da, gazia, gozoa, mingotza, garratza, umamia, 5. eta 6. memorixan zaporia. Ah, bitu, hori nuken entzuta. Bitu, zer gozak? Berez, hau, Josefak, edo bere familixak haukiko dago zeur memorian hiltzatuta. Bueno, gara egietan, hau idatzi zanean, denak gezatu iten zuten etxian, Makaioa gazitu erosten zuten, beraiek gezatzen zuten, da hor jartzen du, Makaioa 2-3 egunetan ondo gezatu ondoren, irinetik pasatu, eta sartagin bat, oliba olio gutxirekin, bitxia da zen, frigitu inbar badu zerbait irinetan, alderantzi zingo nuke, hemen olio gutxiago, eta hemen desente jarriko nuke, ez? Ba, hemen, olio, justo, oinarria, estaltziarekin, eta hor, irinetik pasatuta, frigitu ingo ditu. Hau, erdi erregozita honean, hartu, pasatuko ditugu bertara, eta mugitzen hasiko gara. Eta gero, esnearen, hau, benetan, hau hor, aber ze ateratzen dan hemen, eta ez bada ondo ateratzen, irin pixka gehiago botako dio, eta kroketa batzuk ingo ditu Makaioa bana. Zul, lasai, zerbait jango dugula, Hori da, ziur zehose kuxuak atarako da hemendik, Zegu gainera, Josefan baukagu, konfiantza. Hori, normalian, amaman eta errezetakin pasatzen dana, da iragana idealizatu itxen dugula, ez? Ez daki, ze puntutaraino esan, errezeta ona, izango zala, ziur. Edo, askotan bebai, zu akordatzen zara, zure amamak itxen zituen, ez dakize, arrautzesnekin. Edo, akordatzen zara zeuzena, da, hor bauka kutsu bat, oin da, aspaldi zen ez tozula probau, da orduan, kakarik gauza onako goratza dituzula, ez? Hori normalian, ez dakit, bai, lagunekin da, bikotiekin da pasatzen da, ez? Igual, eztabaidak eta segitxuan hasten dituzula, eta gogoratzen zarela bakarrik gauza honekin. Hori naturala da. Eta gero bai, jendiak dauka memorixan zapore hori herri minakin oso lotuta. Kanpuan bizidean jendia, zuk ikuste dituzunean horrek Euskaldunak mundutik ziarau programa, eta ze botatzen oso faltan da, askok janari. Janari kontua, hombre. Janari kontua beti izeten da, ez? Zehose, holan oso guria dana, eta beti izeten dira gainera, hor badauz, edo txoixua eta urdai azpikua, edo amatxon edo aitatxon errezetak. Eskura ez ditugun gauza gainera, ez? Olakoetan, ez? Eta bereziki indartsua da usaimenan zentzua, memorixa gogora ekartzeko eta emozioak ekartzeko. Gau daukaguna hemen daukagun usaia, benetan potentia da, olioa, kipularekin erregozten, indarra handia dukan zerbaira, eta Makaioa, nahi eta nahi ez, nortasuna daukan arrai badana. Desente esaten du hor, perrexil desente botatzeko. Orduan, saltza berdian nundi datu ba. Bueno, bai. Eta baina gero, berdia geratuko alda. Hemen, hombre, esniarekin hartuko du ikutu berdea, Horregatik esaten dau desente bota bidala. Baina ala ere, ez dakit zer, aterako zaigun hemen, bai inbardana, beti Makaioa gorantza platerean ero kasuelan ero jartzen dugunean. Orduan hemen frigitu bai, oin buelta eta buelta mango dion, baina gero, berak esaten du, azala gora begira duela, jarriko dugu, eta hor hasiko gara, bueltaka, ez dakit gelatina, egia frigitu eta gero gelatina, noski botako digula, baina hau loditzeko moduan, ero agian, ez dakit da, emaitza izan behar dan, emaitza izan behar dan, saltza lodi bat, ero zer, agian urtsua izango zen. Ez dakigu egisa da, intzinako liburuak eta testuan diala danak, eta ez daukiela argazkisa orduan da, Auskalo. Hori da. Eta memorixa lantzeko, badauz, lantzeko edo hobeto gordetzeko, badauz, elikagai batzuk. Hori ondo mantentzeko. Fruta eta barazki freskuak. Abiak, espinakak eta golakuak, badia beratxak C vitaminan eta antioxidatzaileetan. Eta mantenugai horiek oso garrantzitsuak gure memorixa lantzeko eta gure memorixa entrenatzeko. Edo indartsu mantentzeko, ez? Ez da bakarrik gorputzeko giharrak eta fuerte gotia, baizik eta buruz ondo egon bida. Astelenean aipatu genuen, menda,
mendari direla oin pila bat erabiltzen, memorian dako oso ona delako. Bai, eta, bueno, nik uste dut, danongatik ezaguna die, honek gantz asko daukien arrainak, ez? Omega 3agatik, eta horregatik arrain urdinak, Bai? Horrek oso onak beti lotu izan die behintzat memorixakin, eta bueno, ondo egotiakin, eta oliba olio virgina, hemen erabilo duguna. Baina daukagu, ez? A ber, osasuntxu makaiagoak eta goxua. badauka, gantzonak badauzka makaiagoak, Bai. oliba olio nere bildu, persila, esne osoa, hemendik, umaten hitzik bar dugu, esnearen inguruan, esne gaingabetuak, esne erdi, nola egiten da hori dana, horretaz ez dugu hitzein inoz, no? Ez dugu txorinen? Ba, ingo, berba. Bai, ez? Vale, ingo. Apuntauko golan gai baterako. Bueno, hemen, berak esaten du, 10 minutu, hemen, oin, poliki, bueltako lan izan behar dugula, eta gero, nik aurratu ingo ditu pixkat, Bai? esnea gehitzen jungo garela, Bale. eta beste 15 minutu, persiakin da guzti, hemen, irakiten eukingo dugu. Nik gero, esaten duena esnez estali, eta beste 20 minutu, hor parkatu, Josepa, baina niri hainbeste makaiago, hainbeste itean, ni naiz 5-6 minutu iteko makaiago. Ez dut gehiago egiten. Gaina temperatura egokia da 49 gradu, eta ez da broma, 49 gradu da, aukera baldin bako zerbait sartu makaiagoa, batez ere, 8 minutu izan da gero, perfecto eratzen da. Orduan, hemen, oin, hau, plopolo irakiten daukagula, temperatura desente gehiago daukau. Utziko 10 minutu hemen, gorputz pixka hartzen digun, eta gero etorriko gara. Gatz pixa botako dugu, probatuko du gatzian, eta daztatzera. Oso ondo. Bito, ez diogu bota ezer, eta egia da porputza bintzat hartu duela, trinkotasuna eta badauka, esnea pixkat gehiago bakarri bota diot, eta, 20 minutu senditzen du, baina 10 minutu pasa eramango ditu honek, eta ina dago. Zeona. Hemen, jarriko gorela, gero, saltza pixka gainetik. Haupa, Josefa. Bai. Probatu dut, gatzean da ze modu zegoen da probatu dut, hasieran oso pixka zegoen, gatza pixka bota behiot, baina kolore berde hartu digu, ikusten da moduan. Eta kolore berde gehiago nahi izan ezkero, hori, perrexik gehiago. Eta ero, pixka gehiago, bai, ze kontutan izan da, hau, makaiagoa, saltza berrian dela. Tele, ez zurren bat daukala ikusi diot, abixauta, bai. Bueno, saiatuko gara esartzen. Eta bestela, alde batera, hortan hori da, hartu, pasa alde batera, ez da pasatzen ezer, Egisa da, ni saltza berdia, enauen esango saltza berdia dela, baina perrexian zaporia bauka eta oso goxua dagoela, oso krematxu dau, bai? Erra. Oso goxua. A ber, esan amonen errezetak sekul ez dute faiatu, eta nilako ganora batekin da ere, ona, tara da, orduan, pentsa, intzazu ezuek etxean, erraza dela itean, eta bihar, etorri zaitezte txorienera. Bai, no izango garela. Etorri gurekin. Agur. Agur.